Askotan esaten didate burugogorra naizela, eta zerbait buruan sartuz gero, lortu arte ez dudala etxitzen. Egia san, nire bizitzan zerbait garbi izan dudanean, erronka handia izan arren ere, aurregin eta bururaino eraman izan dut. Burugogorra bezain lotxatiare banaiz, eta nire bizitzako une askotan sentitu izan dut bertigoa. Baita 2011an ere, politika instituzionalean parte hartzeko proposamena jaso nuenean. Baina gai izan banintzen aurretik ere beste erronka batzuei aurre egiteko, honi ere egin niezaiokeen. Eta orduz geroztik, nire irakasle lanbidea tarte batez utzi eta Nafarroako parlamentuan aritu naiz. Nafarroan aldaketa politikoa gauzatzea zen gure helburua, eta nire buruari agindu nion, nire esku zegoen guztia egingo nuela. Gutako bakoitzak, milaka personak, jarritako aleari esker, lortu genuen aldaketa 2015ean. Eta urteotan, amestu genuena, errealitate bilakatzen ari gara. Inposatu nahi izan diguten, etxipenari eta bertigoari aurre egiteko gai izan garelako. Eta orain, 2019an, beste urrats bat emateko aukera historikoa dugu eskura. Horregatik izango naiz, EH Bilduren hautagaia, Nafarroko gobernuko presidentziarako. Bertigoa gainditzeko formula aurkitu dut. Lantalde sendoa, izatearen lasaitasuna. Urte hauetako esperientzia. Konfidantza osoa ematen didan proiektu politikoa. Herritar askoren babesa eta maitasuna. Eta batez ere, aldaketa sakonagoa eta jendarte duinagoa eta demokratikoagoa eraikitzen laguntzeko determinazioa. 2015ean, zuok guztiok izan zineten aldaketaren indarra. Eta oraingoan ere, izanen zarete, izanen gara, geldi ezina garelako.